Ja. Mira, esan zuten 30. Arno Guraso elkartetik bultzatu nahi dugu eskolara oinezko kanpaina hau martxan jarri nahi dugu, iruditzen zaigulako onurak besterik ez dauzkala. Inguruko herrietako esperientzia kontutan hartuta, ikusi dugu emaitza positiboak egon diala, bai Elgoibarren, bai Zarautzen eta beste herri batzutan, eta ikusi da horrela taldeka ikastolara jutiakin batera kotxean dependentzia murrizten dela. Gure gara izan mendaron, eskolia zauan repartitxuta, baina akoratzen naiz 3, 4 eta 5. mailan, azten ginen bakarrik juten, baina nola zubixan ezauan pasabiderikan, gurasoa laguntzen ziguten, egunero guraso batek zubiraino laguntzen ziguten kruzatzen, eta gero ja juten ginen gu bakarrikan. Errepidia gurutzatu behar izaten genuen, nazionala, 624 errepidia. Orduan nik oinez jutia dakat eskolara. Azpilu eta jute ginen, baina zubisa jain da zauan, orduan ni gara gartzatikan, dakar rekuerdo eskaietatik iso, eta oinez jute ginela. Ni adibidez, 5 bat urtekin edola akordatzen naiz, lehengusuakin elkartzen itzan, eta gero ez ginen danok batea elkartzen, baina bidian ez genuen eukitzen ordu konkretu bat, baina gutxi gora bera bat danok juntatzen ginen. Eta mendikan joan izan naiz beti eskolara ere, anai arrebekin beti. Oso oroitzapen hona dazka garai aretakoak. Libertade hori nakala, dano juten ginen batera, bai, nire anaian lagunak, danak ere juntatzen ginen, eta haien anai arrebak ere, orduan ja kuadrillan bezala, eta giro hori ere politxa zen. Batetik, umiak poliki-poliki bere bizitzako etapa horretan autonomia bat hartu aldu alako, beste alde batetik ere, auzoko gela ezberdinetako eta adin ezberdinetako umiakin harremantzeko aukera bat ere izan leikelako. Garrantzitsua dela nire ustez etxetik etortzea oinez, lehenengotik ariketa fisikoa egiten hastea eguna oso garrantzitsua da, eta horrela burmuinare martxan jartzen da, ez bakarrik gorputza, eta horrela eskolara etortzen zarete bai esnatuago eta arreta gehiago jartzeko aukerakin. Umia esnatu, gozaldixa eman, ra izaten da normalian dana sartu jantzi eta kotxean hartuta eruan, ume hori azkenean ez dator espabilauta eskolara. Nik usten dut bere bidia arnazi hartu, lagunekin elkarrizketatxo bat, aizi hartuaz joaten danak badaukala beste piztasun bat. Juten dira oinez lagunekin, izketan, ja pixkat aktibo azten dugu eguna, eta ez dira juten hain lokartuta, sarre, amakin, eta ondo. Hori autonomia ematen dio eta pozik juten dio, humorez azten dia goiza. Ikustet hori positiboa dela bai familientzat eta bai herritxantzat. Harremana sendotzen dira, gure etxe inguruko umeak, beste umeak ezagutzen dituzue, ze betikoak badakizue nun bizi diren, baina beste batzuk agian ez zenekiten eta zuen ondoan bizi dira. Eta horrela gero arratsaldetan elkarrekin egoteko ere, harreman sendotze hori oso garrantzitsua da. Ikustet posixago juten diala. Nire zenien kasuan behintzat, nirekin batzutan azarra sartzen zen eskola da, eta orain ikusten diot posixo juten dela. Lehengo urtean hasi izan bakarrik juten oinez, eta pixkat hasieran kosta uitxe zitzaion, kostatzen zitzaiolako eskola jutia, baina lagunekin jutia positiboa izan zen, errezo adaptatzeko lehengo mailako salto horta, eta urten bakarrik juten da, eta eskerrak lagunekin juten da, eta nik usten dut eskolan sartzeko momentu hortan positiboa izan dela behantzat lagunen apoio hori eta taldian jute hori. Bea ere nik uste satisfazio punto hori ere emango diola, ez? Bea bakarrik ikastola jute horrek. Seguru asko behai aukeran eman ezkeo. Oinez jun lagunekin edo zukera eman behatziak bigutxitan eskola, aukeroko lukela oinez jotea.
Alaba eskatu ziren 3 urtekin, bere anaixakin, bakarrik joatia nahi zabala, eta ziren bildur pixkat eman segun etxien, baina gero ikusi dut, berak lortu daban autonomia hori eta anaixak ere berakiko hartu daban konpromisu hori, bixen arteko harreman astutzeko oso ondo etorri dela ere, bai. Eta izan zen susto bat, baina ikusi nion bera kapaza zala, bera eta Xular animau zian, eta nik gustora hartu nuen berri hori. Ni herren kasuan nik animatu diot, ze ikusten nion pixkat geixo kostau behar zitzakola, eta bera arrebakin hasi da juten, aber lagunekin hasten dan. Ardura puntu hori igual pixkat ematen dizu, igual pentsatzen duzu igual oso txikixa dira bakarri juteko, baina nik uste Mendaro bezalako herri baten, segurtasun aldetikan, edozer gauza pasauta ere danok ezagutzen gea. Osasun aldetikan positiboa dela guztiz, azkenian kotxe baten sartu eta kotxean jutia baino, etxetik kotxea, kotxetik eskola, kaletik juten dira lagunekin, taldian, eta inkluso junleike dira bizikletan edo patinetian, eta hori egia da ez dakagula aukera hori, ez da olako ipinitza zona utzitzeko bizikleta edo patinetia, baina eukiko bazan modu hontan, sartzen dira modu hontan, eukiko bagendun aukera ipintzeko, ere positiboa izango zen, ez? Azkenian guk prontoitikan ikastola ez dago distantzia asko, baina igual Garagartzati datozenak, edo Azpilutati datozena, bizikletan edo patinetian etortzia ere, osasungarria da. Gehiegizko pisua eta obesitatea prebenitzeko erabat da. Ariketa fisikoaren iturri da, eta horren arabera, prebenitzeko erabat da. Beste alde batetikan, sistema osteomuskularra ere garatzen laguntzen du, eta horrek bizkarrezurrai erresistentzia ematen dio, eta gorputzaren malgutasuna, ekilibrioa eta abar laguntzen du garatzen ere bai. Sistema kardiobaskularra ere hobetzen laguntzen du. Beste alde batetik, sistema kapazitate kognitiboak ere laguntzen ditu garatzen, bai memoria, bai percepzioa, bai atentzioa, bai lenguaia, guzti horrek laguntzen ditu, eta guzti horrek akademikoki ere badaude estudio batzuk erakusten da denak hobekuntzak egoten dira zela, zentzu horretan. Sistema emozionalian ere hobekuntzak ekartzen ditu, eta talde izaeran laguntzen du. Creo que para todos es una actividad imprescindible para nuestra salud y nuestra vida de relación el caminar. Y cuando los niños son pequeños, cuando van a la ikastola, tienen la oportunidad de aprender algo que tienen que hacer luego siempre de mayores. Es la oportunidad de, desde casa, en un pueblo como este, que todo es accesible, que está cercano, caminar al lado de la ma o de la mama o de la aitá o de los amiguitos de la escuela, de la guela, es socializar, hacer deporte y hacer salud. Ibilbideen arira, indeuna da, azterketa txiki batin normalian umiak ze rekorrido itzen dituen. Eta proposamen bat, ze ordutan nahikoa dan eskolara garaiz iristeko. Aztertu ditugun rekorrido horietako gehienak seguruak dira eta oso erosoak dira. Baina badaude, batez ere Garagartzatikan ikastolara, oraingo sarrera berriak indatozenak, badaude igual punto batzuk hobetu beharrak dianak. Horrek ahalegin egingo dugu horrek eskatzen eta horrek hobetzeko, horrek egoera hobian egoteko eta gune seguruak izeteko. Hori da, igual proiektuan erronka handizena hori izaten da, horri bueltatxo bat ematea. Guraso elkartetik baita ere, gure artean aipatu deguna izan da, umeeri ere pixkat konfiantza eman behar zaiela, eskolara bide horretan, eurak joan ingo diala eskolara, batzuetan hori ematen du, berandu aiatuko da, ez da joango kezka hori. Nik uste dut umeeri ardura hori emanaz, beraiek ere, azkenean beste autoestima edo, lanketa desberdinak daudela. Autoestima lantzen dezu, konfiantza lantzen dezu, hainbat gauza lantzen dirala, umeeri konfiantza hori eman da. Nik uste dut hortan
saia behar diala umiei konfiantza hori ematen. Bai. Nik 3 seme dazkat, bi ja etortzen dira bakarrik, bata bestiakin batera, ez? Ja 6 urte dazka txikienak eta ondia 9. Txikiak ondikan 2 urte egin berri dazka eta ez dut bialtzen ondikan bakarrik, baina, bueno, eskatuko nioke pixkat konfiantza izatea umian, ze azkenian eurak ere konfiantza hartzen da, zuk ematen badiezu, berak askoz gixo hartuko du. Gutxi gora bera horre esaten da 7 urtetik aurrera ja orientazio espaziala nahiko garatuta daukela eta hortik aurrera, bueno, aldutela eura bakarrik joan. Ikastolara oinez etortzia, azkenean herriari funtsezko zehoz ematia dela, ezta? Horre asko hitz egiten da 15 minutuko irixak eta Parisen eta baina azkenean Mendaron 15 minutu edo 5 minutuko badakau, bizikleti hartuta edo zein lekutara 5 minutu netzen zera, orduan herrixan umiak autonomia etortzia eta ikustia bakarrik etorri aldiala, nik uste dut oso positiboa dela. Eki baten aukera da, nik uste dut herri hau dan moduan izan da aukera hobi hau adakauzela beste herri batzu baino eta gure umian lehen ogun leike diala eskola bat taldian edo guraso gabe eta hori eurentzako da onura eta guretzat ere. Hortzen baldin magoa pentsatzen, Mendaroi ze emango lioken, nik uste bizitza eta pixkat herri sentimentua, ez? Danok gehala herrikoak eta bai ematen da aukera beste erlazio batzuk itzeko eta beste era batea herri hori saretzeko. Bai, herri sentimendu hori indartzeko. Oinezkoentzako herri bat izango zen gure umientzat eta guretzat onena, ez? Azkenean gu seguru egongo ginen beraiek eskola juteko orduan, kotxia jun beharko zian, jun behar dian bezala, ez? 30 kilometro orduko eta danoi emango zigun seguridade hori. Hori errespetau ezkeo, ez da inungo arazoik umiak txikitatikan ohitzeko taldian jute eta lagunekin. Danokako ginala jun Mendaro baten oinez eskolara. Saiestuko litzakela, oitxura hundisa da, ikastola danok prisaka ibiltzen gea eta ikastola kotxez etortzeko, ez? Bakoitza bere umia kotxean sartu eta gero ikastola aurrian aparkatzeko eta nik uste horrekin ere asko saiestuko litzakela. Kontaminazio gutxi ere bai, noski? Eskolara oinez joatian beste onuraetako bat izango litzake, kotxeak saiestia. Askotan sarrera eta irtera orduetan hor kotxe pilak eta undixak egoten dira, eta umiak eskolara oinezian jungo baliake, kotxe horiek ez liake ongo, eta beste arrisku bat ere kenduko genuke. Eta igual perspektiba aldau beharko genduke, eta pentsa beharrian 9 gutxitan ikastolan naga, eta lanera zuzenean jun baino oinez junezkeo, igual 9 gutxitan etxetikan lanera erten gitezkela. Gainera lagun artean juten dira, posi juten dira, lai juten dira, eta ere laguntzen du gurasoen kontziliazorako ere. Bat bai posible izango zala eta bai ikusten dute hor daun txoko baten itxeko aukera, eta uda aldian bizikletan ume asko guten dira eskolara. Zentzuzkoa ikusten da, eta beste herri batzuetan ja jarri dugu aspalditik, jarri da martxan. Nik Durango nitzen dolan, han aspaldi jarri da, han semaforo gereken dugu nitzen aspaldi, ez da semaforo bat bera ez, azkenian, inbehar dana da, pixkat zirugia urbanistiko pixkat, olako ekimenak errezago itxeko, ez da? Baina azkenian, kotxe batek herrixan 30 kilometro baino gehiago ez ditzu bihar hartzia. Eskatu nahi diet, agente guztiei, bultza itxeko zentzu honetan, ez da? Logikoa eta funtsezkoa ikusten dut nik, zendia oinez etortzia ikastolara, azkenean hau Mendaro da, ez da Bilbo. Kotxiak alde batera utzitza ere, jendiak kalian ikusitza, umiak kalian ikusitza, eskolara bidian eta herrixa ere ikusten dut seguru hau sentiu araziko digula dan hori. Egunez asko bihar, martxan jartzeko, eskolara oinez juteko, danak ematen zaitxugu eskola umiak oinez bialtzeko.